Sozio, nora guaz gaur? Gaur, Bidania Goiatz. Bidania Goiatz. Bai, Bidania Goiatz. Gipuzkoan. Gipuzkoako erdi. Vale. Dio, esate urtik, kotxia gaizki ematen zutela. Uf! Ata izakura. Agurre imitalo ekezu? Arrate txakura, bai. Zein da? Esten bat? Zeterrak, eterra eusaitzen dian. Zeki zakurrai, izatxa zantopatzea duen. Sartzen da? Baina, ze? Etxenik atea bai, libratzei. Baina, ze? Noa, zea. Hementxe. Kamen ondo hau. Komunitu hartzea kotxeekin edo ze, Kristo. Piskala onduko, eipa, Dios, hau biguina, eskerrak, 15 urtekin komando fasikuloko zen ditun. Zapatiak, o babarkako? Zapatiak, hasta dut ba. Bai, hortako ba, hankazpila indeon berdik, asko biltzen baiz ba, kailu egiten dek. Da inda gasuz? Ba, pixkat indea gutxu bai. Notatzen zu hau, Jerri? Herri, ez dut, bai. Nikauen sos. Era askotako gauzak oparitzen ditu, badakizue, txokolatinak, koloniak, Lladoroko figuritak, eskua mugitzen duten txinatarkatuak, baina hemen aurkitu dugu erregalorik harrigarriena. Ikusi, zaldiaren zimaurre oparitzen dugu, garbila eta ona. Zer deu? Guaina zinetik, jo guatxuk. Bueno, vale, adio. Alde batetik, ate misteriotxu hau, noa jungote da. Bestetik, frontoian, tabernako atia. Oso praktikoa, hemen pelotarik utilero beharrik ez dakate. Tanztetik, hemen txe, ez dakit, Jerez de la Fronterako hemen fatxa da. Ate polita da kasu etxien, hemen gurutze eukin da. Bai, ne izanak ititu. Bai, Bai. Zaria, vampirok esartzeko? Atea. Ojo, ate sekretu bada, hemen txe frontoien, Eta noa dijo ate hau? Hau Elisa. Adiruz. Elisa dijo atea. Hau Harry Potterren frontoia bezala da. Bai, fairekin behia, rutzea. Da, flekilua? Alboa jartzea. Alboa ate igual? Alboa jarri behia. Elegante. Erroskera, eharra, hura, polita da. Ega la bola, ega, eman jo, algo, ega! Excuse me, a minute, please. You coming from, where coming from? She's from America, I'm from Canada. Americans? No, she is. Bueno, soy norteamericana. Norteamerican. Canadiense. Canadian. I'm Mikel. Encantada. I'm Mikel. Encantado. Well, this is investigating the town a little. In Bidania, for Bidania or... Sí, estamos aquí en el hotel. The hotel. Sí. A pleasure. Thank you very much. Thank you. Eskerrik asko. Good afternoon. How are you coming from? Holland. Holland. Oh, welcome. Thank you. Welcome. My name is Michael. Nice to meet you. Here on holidays. Yes. Yes, like Bidania. Like Bidania. We don't know. Who are you? Who are Michael from Basque Television? But why do you ask? His name is Little Town Big Hell. Oh, and we are discovering little towns of Euskal Basque land. Hausten naiz? Ineke, egia. Orduan, zetxozu. Bagarrun hartzea jo gain? Beito, disimuladamente, Jaunek atzeizekenien disimuladamente hola, A ber. Isu agora. Hartu? Hola, luzeto. Bai, nahi lehen guztia baja dutxe atala. Ba, eantzi eta gantzotziloz. Bidanian, Moskun bezala, plaza gorria dakate. Das Bidania! Taktikia? Nahitzako? Gero zein da taktika? Atzetik jarri, haizeak entzako. Zura atzetik jarri? Ego gara ikusten, pasa. Orduan adelantau. Alba lima. Alba. Aizko hartu, kontu, Tak? Atzek aldetik hasi? Oide, atzetik hartako. Eita, Dios! Bai, Juan Jose ondo alikua? Bai, hemen txepizkaz saldeiteko utzit, puskatik ibatu. Bai, txakurrak ezotzak amerke. Guztet, bigarren bedeinkapen horrek egin izango gula, neriak baino. Siete caballo vienen de Bidani! Zapalduten? Irixen kakabillo zapaldu? Hoxe. Hori hankazpitzan ona ezin lege izan. Ez. Akaso bai? Ona? Ona hori ez? Hankaltxik. Bai? Hankaltxik.
Da hori hona izango hanketzat? Hemen etxe, ba? Oizan da. Koske jalo, baix. Kontu honekin, Kontu, ara, zera, tafallako rekortadoria bezala. Jopa! Jo, maniobratzeko hause, ez da ni. Ba, trailer, Ramon. Indarra gordetzen nabil, Bai. Mitxe da zuaitz, kalite jendia rapatzen. Noin, normala da bezala, gore jokoa salda hartzea, eo kolonian kakaitea, eo auskalo. Uso ze baskaltzeko asmo egin da. Zeosa baskaltzeko asmo egin hola. Bez, iguen ingoa ikusi, nola jokoan, Zeizen da kasu? Jurgi? Hola, bueno, ba, ne hortxe dau, ne adizkidea, bere lan haitzen, bere eginkizun haitzen. Baskaldu duzu? Zer baskaldu duzu? Gure eta aragiez. Gure taragie? Bueno, ez da txarra. Eskatu jo ber zer dakan goien bazkaltzeko eta txak ingoa. Jurgi, puria sobrado eso ez? Dana jan duzu? Dana, Ez dela pixka eta emango zezun, ez da? Karo, ja, hasia janari, eske ematu gozie pasatzen nahi gala. Posgerrako umia, ematu gizun honek. Pure bai, aragi jaigo lez baina. Puria emateko horreza, ez da? Zuk esan du baina puria jango. Ez, nik berdura handieta, baina... Purien ez. Ez. Behin idea beti digu, ez da? Bai, ba. Puria jaten da. Euskalo, gaur izango patatas a la riojana, eo salda, eo kroketan batzuk, eo... Muy bien. Ederki. Gaur ez lazo jatera. Bazkaltzeko bai. Ai, agur Jurgi. Ikusten nahi naiz, zuiz gurrutxa gaunen batian, herri txikia, tuperbale batekin etorriko ala. Etxeetan eskatu eta Santa Geda bezpera izango baliz bezala. Kopla kantatzi bakarri falta zaio, makila bakateta.